La unidad hace la fuerza. Este lema se puede aplicar a cualquier disciplina deportiva que se practique en grupo. Y desde luego en el Club de Baloncesto Take siguen este principio, ya que los entrenamientos se congregan todas las categorías inferiores. De esta manera los más pequeños pueden admirar a los mayores y los veteranos se contagian del entusiasmo de los benjamines. Resumiendo, para vencer al enemigo, nada como estar unidos. Bigarren urteko pixkat ari dira ja teknika individuala ja pixkat, lantzen. Bai, ze ja urte bete damakie saskibaloien jolasten eta nahiko maila altua daukea. Gero lehenengo urtekok dia dena hasi berrik eta azkenen da, kirolakin familiarizatzen ari dira eta pixkat, klubeko egitura hartzen eta oraindik hasi berrik dianez, ezin zaie ezer eskatu eta azkenen, ondo pasatzea eta azkenen, saskibaloia engantxatzea. Eta neskak aurten sartu dira klubeko egituran, ze orain arte ez geneukan neska ekipoik. Orduan ikastolakin egin duen akordio batez, sartu dira gure egituran eta horiek bai, pixkanaka egituran sartzen eta bere martxa. Espero du, emaitza onak edukiko dituela, ze lehengo urtean ekipo nahiko majoa eduki zuen. Los infantiles de primera alucinan con todo el ajetreo que hay alrededor suyo, aunque cuando llega el momento de concentrarse se olvidan de todo y centran los sentidos en el entrenamiento. Este es el primer año en el que toman parte en la competición, por lo que la táctica junto con las entradas es lo que más trabajan. Egin deu partido bat amistosoa, galdu egin genuen da bestea ere bai. Osea, maila, esateu beti lehenengo urtea zailena dala eta bai, ya está. Aurrera saiatuko gara irabazten baten bat. Nik lehenengo gustatzen zitzaidan asko futbola. Baina gero ikusten nuen ez neukala gorputza zehantzak, futbolantzat eta orduan baloncestoan hasi nintzen. Ni gustatu zitzaidan Arkaitzekin batean, hor nere lagun batekin. Tras un año compitiendo, los infantiles de segundo tienen ya la experiencia necesaria para despuntar en la liga. Los entrenamientos son más duros, ya que tienen que correr más que antes. Pero con las ganas que le ponen, seguro que son capaces de correr kilómetros sin quejarse. Gure grupoa uste dut errexa dela. Bai, orduan ikusten duzu txapelketa igual irabazteko zaudetela? Zaila da, baina saiatuko gara. Eta pasadan denboraldia nola ibili zineten? Gaizki, ze ginen lehenengo urteko eta ordu txiki ginen. Orduan, gaizki. Las cadetes son las veteranas de las categorías inferiores de Take. Por su forma de jugar se nota la seguridad que tienen, aunque no se atreven a pronosticar un resultado para la liga de este año. Por nuestra parte, no tenemos ninguna duda de que lo harán muy bien. Tokatzen zaizkigu bai torneo zailak, baina Zaharragoak dira eta orduan zailagoa da batzutan. Baina entrenamenduak asko eskatzeu orduan gehiago ikasten ari gara. Hori da, komentatu, entrenamenduak nolakoak dira? Beti haste gea korri pixkat iten, gero beroketak bai ite iteu, eta sarrerak eta hola batzutan. Eta, batzutan fisikok eta korrita jute gea Tolosa guztitik. Uno de los objetivos del club es especializarse en la cantera escolar, centrarse en los menores de 11 años, que es la edad de los actuales jugadores infantiles. De esta manera, una vez que adquieran el nivel de competición, ya tendrán una base muy sólida. Garrantzitsuena azkenen dena etxeko jendeakin nahi geala, eta hemendik urte batzuta espero dugu hau guztik, lehen talden egotea. Eta afizioaren aldetik jendea joten da zuen partiduak ikustea? Antzematen da gehien bat hasi berriak dianakin, azkenen gurasoen partetik, ilusio handia dago eta, bai ama, bai aita, amona, arrebak, denak etortzia partidu ikustea. Estar en un recinto donde fluye tanta energía hace que de alguna manera te suba la adrenalina. A punto estuvimos de dejar a un lado la cámara y el micro para coger un balón y unirnos al entrenamiento de las categorías inferiores del Take. Si queréis sentir lo mismo, solo tenéis que pasaros por el Polideportivo de Tolosa.